Dagoeneko martxan dugu Donostiako Berrikuntza Astearen 7. edizioa. Donostiako sustapenetik datorkigun ekimena. Superaldaketa da aurtengo gaia, eta pertsonak, teknologia eta kolaborazioa dira erantzunak. Eta beti hiriaren ikuspuntutik. Eneko Goia, Donostiako alkatea. Gonbidatu nahi zaituztet uikin ekimen honetan parte hartzera. Nik uste dut gauza berriak, gauza harrigarriak, kasu askotan, eta batez ere beste esperientzia interesgarriak ikusi eta partekatua izango ditugu. Merezi du, gehiago esango nuke gainera bizi dugun egoera honetan, inoiz baino beharrezkoagoa dedako berrikuntzarako jarrera hori dauzkagun erronka hauei aurre egiteko. Berrikuntza izan da, hain zuzen ere, Donostiako apostua azkenengo urteotan. Argi du Marisol Garmendia, Donostiako udaletxeko garapen ekonomiaren zinegotzia. Pandemiak izugarrizko aldaketak ekarri ditu gure bizitzara, eta aldaketa horiei aurre egiteko gure Donostia hiriak eta gu geuk ditugun erronkei aurre egiteko nik usten dut berrikuntza aste hau oso lagungarria izango dela. Superaldaketetan ere bai oso importanteak dira erlazioak, adibidez, hiriburu batena Donostia lurralde guztiarekin, Gipuzkoarekin. Foru Aldunditik Imanol Lasa ekonomia sustapenako diputatua. Garai hauetan denok esaten dugu dana aldatuko dala, ezta? Ikusiko dugu zer aldatzen dan eta zer ez. Baina garbi dago bizi izan ditugunak ez ditugula berriz ere berreskuratuko. Beste egoera bat tokatzen zaigu bizitzea, beste egoera batean ibili behar dugu, hemendik aurrera, eta nik animatzen zaituztet kontu honetan aurre iritzirik gabe goazen denok begi zabal eginda ikustera, ikastera, partekatzera, azken baten denok egingo dugulako seguraski bat eginda lantzen etorkizuna. Ekimen ugari izango ditugu astean zehar, bai onlineen eta bai offlineen ere bai. Eta gure programazioa Wikin TVn izango dugu, hemen Talent Houseen, zuen zai egongo gara.